Bale, zuzenen gaude. Konprobatuko dugu. Ez dakit ikusten da, nontxe behiratuko dugu. Eta Sergi Rex dago hemen gure alboan gaur ere. Beste behin. Bai, beste gau batean, Euskal Enkalteren. Bale, gautxo lo gehiago egin genuen, gaur hobete-hobeteko, izartuta. Ondo entzuten da, eta, ezta? Ondo entzuten da. Beaz, vale, lagunok hementxe gaude berriz bueltan. Gaurkoan Left 4 Dead B jolaztea goaz, Sergiokin. Eta bueno, ez da kama txarto dagoela, baino ez dakit hemen Euskal Gaming dago. Hemen? Bai, eta, bueno, hasiko dira zuzenekoa. Izen bazaizu Euskal Gaming. Bai, prez nago, badute. Bale, ba. Bueno, lagunok, hasiko gara, baina lehenik eta behin, ondokoa. Lara, lo. Nogote da. Asmatzen duenari, behatuko duzu kodigo proiektu aldigo dan. A ver, eta zuk hautatuko duzu gainera. Código de juegos para regalar. Hau internese ikustu dudala, beste guztiak edozein. Bidea ikusten da? Ikusten da. Norden asmatzen duena, irabaziko du Magica Double Set of the Coin jokoaren kei bat. Baina asmatu behar duzue Norden, ondoan daukadan mutikoa. Hori da. Eta asmatzen duenan lehenengoari, premio gordo. Botoloa. Moito, obrigado. Moito premi. A molto bello Italia, obrigado. Ah, no, hori da portuguesa da, me cauen. Fail. Orduan, hori, zuk geratuko zer ikusten, joango zara. Zehazki joan ingo nahiz etxera korrika stream hau bere ikusteko. Ondo iruditzen zait. Eskerrik asko hemen egotegatik gine agurtzen eta gozatu zuzenekoa. Zintzo izan. Bueno, ondo zaindu. Bueno, ba, orain segundu gutxo baten, bagoaz. A ber, Twitterren bota den mesua. Dezakezu beldur gabe. Euskomanga gultzen gaitu, kaixo Euskomanga. Eta, kaptura de juego, ez eta txokoa gertatuko, lasai. Joko irekiko dut. Epa, mierda, Steam ez, jokoa, hostia, jokoa, ez Steam. Etorri eta kapote bat eman. Vale, eta orduan egingo dugu Play Campaign, kampainatxo bat egingo dugu. Bai. Vale. With friends. Jugar con amigos. ¿Tú qué convidatuko dazu edo send message. Ez, hori mesua da, mierda. Txoin, orduan uste dut lehenengo egin behar dudala. Ez dut kontrolatzen oso ondo. Create new campaign lobby. Zein hartuko dugu? Carnival, Swan Fever... A ver, gogute. Zer? Zuk sortuko duzu partida? Bai, sortzen dago. Vale. Zein hartuko dugu, zein mapa? Edo zein, nahi The duzu. Center, The Passing, The Paris, The Sacrifice... Nahi duzu, nabardin da. Secret Course... The Toll, The Zaire... The Zaire, toma por saco, ez dut zeite ezagun egiten. Friends Only Game... Create Lobby... Eta orain... Invite Friends... Invite... Teorian heldu zaizu? Ja. Vale. Vale, ba... Txaren, Just character... Nik bil hartuko dut. Ez gaude?
Hauek dira Left 4 Dead bateko pertsonaia. Bueno, a ver, pues Godor dago... Claro, mapa hau da Left 4 Dead batekoa. Bueno, berdin dau, ia... Start the game. Ea zer topatzen dugun gaurkoan hemendik, ze zombi motak eta ze gauza raroak topatzen dugun hemendik. Left 4 Dead bat. WhatsAppetik. Hau, salata asko entzuko dugu. Ba, baina pantean musika jarri dute. Eta nengo dazten gara. Jo, bukaketaz nago ya un poco hasta la coronilla. Txoin, uste dut mugitu zaidala kamera. Bai, mugitu zai pizka bat. Hortz. Nago ya bukaketaz pizka bat hasta la coronilla, lo que viene siendo la coronilla bien puesta. Escato Beto. Ale va. Ozen batera, Gitarra bate, zer Claro, dago. ez irten orain dipito, hemendik. Eskopeta. Tuko ditut gauzak, molotofak, molotofa orduan. Munizioa. Sendatzekoa. Non zauz hemen zauz Itxaron, ez irten, gelditu hemen, ez joan aurrerago. Begira, hostia, bai, hasi dira ja, joder. Ez dakit jokoan txuten den edo ez, Ez bada entzuten jokoa mesedez abizatu hortik. Eta aldugunean, konpratuko dugu. Edo dut. Agur. Oh! Me esquivau! Ah! Oh! Agur. Hostia! Hostia! Zer. Eskopeta batekin dagoela, ¿sabes? Iker ez alden du hainbeste. Lasai. Nago hemen... Zeren, gero arrabatzen bat zaituzte, gero gu onbergara zure bila. Pero, es que nik zuen gatik egingo nuke. Bueno, ia gatik ez, baina zugatik bai. Hau kooperatibo moduan jokatu behar da. Bai, meti, momentu oro. Ez bakarka. Buah! Toska! Luis, ekilez, snooker ondo. Snorkerrak daude, ikusten duzunez daude zombi mota ezberdinak. Batzuk indartsuagoa. Ostia! Ostia, lagundu! Hau! Hildut. Ondo. Komunean, bueno, komunera noa, segundo bat. Ai, ze gustora geratu nahi zen. A ber, ui, neska honeri hileroko aldu zaio neska honeri, Baitu. Bai. Hostia! Wow. Itu inglesez hitz egiten nahi da. Agur. Hostia! Hemen dator kuadria osoa, venga! Euskaleko 4.000 friki, gure atxotik. Zombitan bilegatuta. Hori gertatzen da, routerretik kableak tiratu ondoren. Buriztik gatoz lanak. Bai. Nik hemen ondoan daukat gainera tirateko kabletaz. Hor, justo joan baino den, pumba! Entzun, hor dago Hunter bat. Entzuten soinua nik jokoan, ez dakit... Bai, hemen eskina honetan, behiz. Begira, hori da. Ez bajatu horra. Men... Zaite entzuten, ez dakit zeratik ez zaite entzuten soinua. Bueno. Igo dut, bueno, igo da ja da. Batuko gara, venga.
Gaur bi bideo igo ditut, bat batetik Zetla Euskalekoa, eta gero duela gutxi igo dut zera, Oculuseko bideoa, egin egon naizela hor. Beldurrezko bideo bat da, gaina. Ez jarri aurrean, bestela azten nazenean tirokatzen. Ostia. Estamina hartu dut uste dut. A ver. Vale, oza, hemendik uste dut ala. Emetik. Beste komun bat. Ostia, kontuz, Charger horrekin. Charger! Ez jarri aurrean. Saiatzen naiz, egiten aldu dana, opa. Joder, bai, baina aurrean jartzen bazara tirokatzen zaitu. Tirokatu, lasai, hil arte. Hombre, hil nahi baldin baduzu, ba, bueno, perfecto. Ostras, agortu zeik... Kauen. Agortu zait eskopetako munizioa. Agur... Ostia! Atxean. Ahí ba, nire ganera. Ei, lagundu. Nago, horretan nago. Joder, vaya bueno, joder. Zoin. Kagun dio, non zaudete, kabroiak. Ah, bale, eske norbait egin du... Joder. du kotxearen alarma. Oitu, hemen dago safe runa. Hemen. Itxaron. Zenbaitzen ari dira. Safe runa hor dagoela. Hor dago, vale. Karo, Ez dut ikusi. sukalde bat. Luis orosten dugu. Listo. Hau honetan banatuta dago. Oh yeah! Ez da entzuten jokoaren soinua. Kauen? Nik entzuten du. Nire ez zaiten entzuten. Ez que nik ez dut entzuten jokoa, beraz. Harik bez. Hau kargatzen duen eta momentutxo baten begatzen dudan zergatia. Segundutxo bat, Bertiko arazoak arazo. Take a break, what? Options, audio. Es que kenduta dago, orain bai. Joder, deja de moverte y te curo. Kenduta neuka jokoaren audio. Gracias. Orain bai. Funtzioa. Aneko joango naiz. Orain irago gorro egin. ¡Recarga! Gero beto. Joder. Es que... Igual que pues lanzo horretu joaten. Es que... Eta ez esan eto. Bilokatzen nago eta de repente... A lo loco. Ondo. Oreo eta bizikleta. Eta munizio bila, noa? Ahí va, begira, etorri ona. Hostia, bi zombi elkarri joka. Bi zombi elkarri joka. Burukatzen hor nebiak. Ze ona. Zuko unio be munizioa. Vamos atrás. Baina topera daukagu eta venga. Hor Hunterra.
¿sabes? Horda. Hostia, RT Nice. Cargando. Esto me chela. Cúbreme, me curaré. Arturo Tiquín va, Tametic. ¿Geratzen dira? Es. Tamina daukat bestela, así que lasai. Venga, guazen. Bai, uste dut hemen Juan Bargalera, zurertzen du. Bai, emetik. Niko ez nahi zona parkurrorekin, Ese ruido es una witch. Witch bat dago, Negoen etxea komprobatzen. Argiak itxali eta gizulan zan F-erekin, Witch. Ez dut ikusten, oraindik. Hori arma oso zero beto, bai. Eskopetari hori Ez zoponena da da. entzukun, tío, zaratarekin. Joder, begira, esteak ikusten. Ja. Horrengo blogerara noa. Armas aquí. Vale. Utxik, gelau. Eta hau? Ez da entzuten, A recargar. Nik alanda ere, berariak jarrita daukat, baina zut entzuten ditza, hemen dago, witch! Hemen. Etorri, korri. Atatuko, no? Problemilla por aquí. Joder. Eres nuevo en pie. Gracias, Vale. Luis. ¡Recarga! Estamina emango etxoen. Egon. Ai, mierda, hemen jarri naiz estamina, kaka. Zure gizun jarri. Eskumako botellarekin da. Eta etorriaga boomer. Nun dago, joder. Torri. Puntuaren, Ez hartu horra, Zombi guztiak. ¡Recarga! ¡Por aquí! ¡Que vienen! Ácido, ese torriona. Zerkatzen dago posizioa. Kaixo. ¡Recarga! Barruan dago, libre dago. Txaron, zenbatzen ari dira. Buah. Baina, ¡Hay dago armas! Ni su fusilen tipoa naiz. Gasolina. Txaron, loko. Vale, baitu duzu. ¡Que vienen! Honek gasolina guzti behar dira beste loko baten, Erreko dira, gure lagunak hor. Bat, erreda. Está bidean. Eta beste me bai, segida. Cubrido, Negi. Disfruta la goa. ¡A recargar! Ya está. Ezin nauzu salbatu. ¡Recarga! Ostra!
hor da, pillo bat. Puedo remendar. Bat urriz, sorry. Estás hecho. ¡Estoy en un lío! Pero creo que puedo por ponerte en favor. pie para seguir. Gracias. No estoy muy católico. Ondo. Zabatuko gara, gutien zaren gokoan. Kontuz, hortik dago smoker bat edo... Ez, hango atxekoa zure arropozizuna nik egin dut. Bueno, Itxaben, a ver... Rescata a los supervivientes, non dauka. Estoy muy mal. ¿Estáis listos? hemendik izango da, osea... Etorri, bai, eratik. Dagolan... Smoker bat, boomer bat... ¡Recarga! Listo. ¡Boomer! ¡Diana! ¡Recarga! Kontu short, datorrela, tipo bat... Itxura txarrarekin. ¡Recarga! ¡Recarga! Ja, munizio gabe, hasi... ¡A recargar! Zuzilaren munizioa. ¡Recarga! Vale, pasen aurrera, txenapur bat. ¡A recargar! Hemen dago bomba bat, ondo. Vale, granada bat. Bai. Munizioa behar dugu, bereziki. Eta bizitza. Etorri. Estoy fatal. Badator horra bat. ¡Que lo consiga! ¿Hay alguien ahí? Begira. Reskatatu behar dugu hau. Torri. Bai. Besuratzean noa, lasai. No puedo. Bai, hor dekozu botikin bat, nire ondoan. Venga, Jogi, hau zondo. ¡Cúbreme! ¡Me Zenatzen curo! dago. Baina, a ver. Ez tirokatu, nahi. Barkatu, ez da gizakatu bera bakarrik tirokatu da. Jode bukakekin, me cago en Ba, pistolarekin, nahi. ¡Recarga! Bil. Ze, Cargando. Bai, estudio katzeko lagunak. vale, eta orain nora. Orain, emetik igual. A ver, ¿cuál es? Joder, Hilda gure Luis. Ha sido dutxu batean erreta. Gogoratuko dugu bere bizitza. Venga, jarraituko dugu hortik piso honetetik. ¡Por aquí Vale, tenemos! hortik. Joder, no sé. Escopeta. Han matado a Metik. Luis. Metik. Su fusilla, aurkitu dut hemen. Fusil bat. Oh! Lagundu hemen. Nigara datoz denak. Torri hona. Pistola bat bakarri dakat. ¡Recargar! Lasai, nik su fusil bat. Abiatxoa egin dut jada. Torri hona. Fusil nila aurrean orain. Ei. ¡Armas aquí! A ver. Hemen dut su fusil bat, ¡Píntamelo! ¡Quiere a Bill! Su fusil bat dekostane, Sergio. Bai, baina hori da nik bota dudana. Utsi vale. dago. Utsi nila aurrean. Batuz motosarrarekin. Hemen dago botikin. Zildera niretzat hartu zu botikinia. Hanbean dago Luis, venga. Ei. Katana. Ojo. Hostia! Uopa! Witch! Hemen behan! Te pondrás bien. Déjame cuidarte, ¿vale? Bien. Como nuevo. Kontuz. Wow. Ácido. Venga, reskatatuta. Francis, cúrate. Tomatuko naiz. Bai, nik zildera hartuko ditut. ¡Cúbreme!
Nola nabaritzen da ezkoreko azkenengo gaua dela. Porta. Betik. Komprobatzen noa gela, nik atena batekin. De repente jarri dute hor gutxa, bide erdian, ¡Hay armas! zindakaso pistola bat, Txaro, nola dagoen jendea. pistola doblea gure bat oso. Bueno, ez, orain ez. Oh! Balon, Ezak! Ja! Balon, Dios! ¡Francis! ¿Qué coño? ¡Corpus! Uy, opa. ¡Detrás de ti! Smoker bat dago hortik. Smoker. Paso egiten dugu. Begen honi. Gozen, joder, ez, utzi. Utsi, tenu. Nundik da, hemendik? Ez, bai, hemendik, bai. Hau bai begira dagoelako. Just, Hunter edo Smoker. Goian. No. Ya está, azaltu duzu. Vale, ondo. Esperanza. Hortik, eskontuz dagoela hortik Hunter bat, entzuten da. Edo agian ez. Ba, entzuten da oso zer. Billy's the Boomer, gure bat hemen. Ondo, hori momentu baterako erakartzeko non dago. Jokei, vale, hilda, jode. Eskopeta potentia dekot, Amen. A ver, hortik... hor dago bat. No, nen barruan. Ez hilda daude. Orain ja ez. Hilda daude. Katanarekin hildut. Bai, seguido. Kontuz hemen nazka dauz. Ondo, utzi. Zure ondoan, zure atzean. Etorri hona, mesedez. Etorri hona. Ya está, hilda gaude. Levántate, hay que seguir. ¡Ayudadme! Ahora te debo una. Zure bila goaz. No. Mierda, estoy Vamos hecho un arriba. trapo. Gracias por acordaros de mí. Ni queda, ez dago, Creo que está Ni samuraian naizera, tío, ni no a lo loco. Ese es el aeropuerto. Ez joan hain a lo loco, Ya. hau ez da a lo loco, jateko. ¡Almacén! Tengaren. Bai, hor dago. Kontuz, kopia de Kontuz kotxeekin. ¡Recarga! ¡Granada! ¡Detrás de ti! Ponte erakarriko dituzte, horrela. Baina, sartu, apretsatu sartzeko. Hostia, akatuko naute. Aguantaré mejor. ¡Recarga! Sartu. Hunter. ¡Fuera! Oh, ¡A recargar! bueno, Sartu. ¡Joder, cómo duele! ¿Cerraste la puerta? ¡Alucinante! atea itxi arte, hemen ez dago. Lazeta zuen, ja. Osea, Sergio Loquillo esaten dizute. zer? Sergio Loquillo esaten dizute. Bai. Loquillo deitu zaituzte. Zer ba? Ez dakit. Algo no anda bien. Vale, a ver, sendatuko naiz lehenengoko gauza. Ba, zegoen mapa bat super onda, metxe zenuela kristen estenatoki batean.
Haya lo super concierto. Hemen ez dago botikinek, gara? Joder. Ez que... Ez duzu hartu bat? ¿Qué? ¿Listos? Bai, baina... Uste nuen gehiago zer dutela hartu. Atera behar gara, sartu garen, oza, hemendik, vale. Ez zaudetenean, Bueno, zaudenean. Ez dakiz zein hartu, eskopeta, eskopeta. Eskopeta ondo dago urbiletik. Eskopeta ondo dago guitzak itziko. ¡A recargar! Claro, tampoco dago munizioa. Berriro. ¡Recarga! Oh! Vamos con el obeto. ¡Por aquí tenemos armas! ¡Recarga! Hostia, Onarte! Ahí va! Onarte el duda, así va. Justo botaba ahí por ácido. ¡Hostia, Carlos! ¡La buena hostia! Bagoaz, Grazie. Lortzen baduzue katenarekin urdurtzea, oizen dute takara batetan. Ez da entzuten ezer. Zaratarekin. Benetan jarrutera zutako partido bat, behitu pantaiak. Bai. FIFAn daude, osea... Flipo, tío. ¡Bunker! ¡A recargar! Kontuz, hori zer... ez da gutxez. Creo que es de Paradeko Sword. No, aguantaré mucho más. Etorri. Etorri nagora. Zendatzeko, etorri. Etorri nagora. Agora emango dut, ditugu eskopetak. A ver, egon geldi. Mega duzu zendatu. Ez daukat botikin. Ostia, ez dut kontura torretas. Bueno. Txoin, Hauzo larri zen. Esos. Kendu. ¡Cuerpo a tierra! Hostia, pasé por una vez tú. Hoy no es mi día. ¡Aquí hay un arma! Quememos esta barricada. Hemen motosierra bat alkatzu, Pero... Barato. ¡Ya vienen! Hunter. Joder. Torri. Vale, intentando Agur. ¡Recarga! Joder. Hostia, barcatu. ¿Cuántos? Pillar un botiquín. Porque otra más. Joder, orain datu zona, da. Está, es un territorio porque estoy ahí ganado. Ez da entzuten ezerik, ez dakit entzuten ezerik. Zaratarekin. ¡Recarga! Smoker. ¡Recarga! Oh. Joder,
Joder, ze sortea daukagun, Tendréis que continuar. Bai, niri behin gehiago ditzen banaute hilda nago. ¡Recarga! Ezin izango nozu zendatu. Nora joan behar da, emetik. Hemendik. Gazen astiro, a ber, topatzen dugun monean zauter. Hemen dago mat... Joder, nola bentsate futbolarekin, macho. Claro, narri, Pata. Botekin bat aurkitu dut. Zendatuko naiz? bai. ¡Cobertura! Zer gehiago dago? Ja, futbola, me cago en dio. Futbolarekin nola horren, macho. Necesito unos arreglitos. Zer, joango gara? Bai. Tío, ¿cómo duele? Bakarri dago botikin bat? Ez dago ezer gehiago? Zegoen ez gehiago, bera nabil. Ba, joan zu aurretik. Bai. Baina duena da astiro joan, dena Hemendik, kontrola du. ¡Hay armas! ¡Ojito! Kontuz. Azidoa. Ostia, lagundu. Zin dut, ezin naiz posatu, azidoa dago. Orain noa. Alde hortik. ¡A recargar! ¡A recargar! Begira zelan nagoen bizitzaz. Ja, Creo que te lazo, nino, Aurretik. Carne de cañón. Bueno, ya danos jodidos, ya. hor barruan zer dago. Bai, bilis de boomer, baina... Molotov hartu. Hobeto ez hartu. Creo que lo consiga. Kendu, despentsa bat dagoela hemen atzean, a ver. Barruan dago zer. Miro, opa. A ver, futbolarekin, kontuz. Smoker. Ez tirolatu polizia... Kontziati, Lasai. Necesito unos Oh, arreglitos. jodidu dute gauz. Ostia! Ui, barkatu. Es que justo... Joder, futbolarekin, me cago en dio. ¡Aquí hay un arma! Oso larri. ¡Apaga eso, tío! Ostia, azken dingo balak. Huts bat, omen dago hortik. Bai, hemen, geldi. Ez da gutxa, ¡Mierda! No lo conseguiré. ¡Charger! Entzuten da, Oh, ¡Esto se ¡Uy! carete ya mismo! ¡Recarga! Ostia, kontuz! ya es Juan Bakarrik, Lagundu nahi nuen, mierda! lagundu baina... ¡Tendría bien una mano! Koño. Ekin hori, etorri. Cago en esto ya Garaje hori ikusiko begatuko dugula, etorri. Claro. Gozen garaje hau egiratzea zer dagoen. ¡Lo conseguiré! Oren gutxa dago hor justo, y la liamos parda. Gutxa hemen ez dago, así que... Hau beste leku bat. Siento bien. Hemen ez dago zer. Joan gaitezen batera. Dure mucho más. Gaude guztiok, Zero daukat, nik. Bizitza, zero. Hostia, hemen atzean. nik orduetik dauka katana, ostia, ja.
Nik egin guztien manira atako. Venga, guazen. Me duele mucho, amigos. Lucha dago hortik, así que... Kontu. Zuten duzu musika horri. ¡Acercan! Joder, agur. ¡Francis! Ha sido... Vale, lasai. Bai, ni agertuko naiz beste leku baten hortik, Charger bat. Mira, han dago. Begira goaz. Hori da luizu, bestea. Hortik da birubitxa, zure... Oso hori behin. Bai, hor zen dutu. Zan du janezko honek. Balo, beto, reskatatu tipoa. Ez que horreta ni joan, baina ez da... Baina... Joan hortik. Creo que aguante mucho más. Jaizte mazara hortik, Da, bai. Begiratu behar daukasun hortik zezo. Horretara ni joan. Smokerra. Ya está. Behin gehiago izan banaiz, akago, hilda nago. No sé si saldré de esto. Joder, no lo echaten futbolarekin, macho. Lucha. Bai, hori, bota. Corta el molotov. Digo con esta esta, ¿va? ¿Y tú? Ahí va. ¡Hostia! ¡Hostia, puto! Baina, Luis bizirik da, joder. Baina berdin dugu gara jokalariak. ¡Está el ojete! Osea, gutxetik salbatu gara, baina egin gara. Bill, deberías usar el botiquín. ¡Seguro! ¡No te muevas! Joder, nola dabilen jendeak futbolarekin benetan. Gracias. Zenbeiatuko du gauzatxo batea, zer esaten duten, Sergio Loquillo, zute zer komentatzen. Hori lehen esaten dute. Hori esan dau... MR Zamburrile. Todas las presentaciones de... Vale, a ver. Gaurreko dut berriz jokoa. Eta hau da gaur gauean egingo dugun, Euskal Enkonterrean egingo dugun azkenengo zuzena gainera. Ja, bihar ja etxera joateko ordua. Goaz? Itxagun, momento baten. Bai, lasai. Vamos. Aprotxatu orain zakar lotzeko eta guzti hori. Sergio. Bueno. 3. Vale. Ai, suicidio eragoaz, venga. ¡Bum! Cargando. ¡A recargar! A recargar.
¡Recarga! ¡Recargando! Epa, abarcado tu ¡Eso Sergio. duele! ¡Recarga! Smoker. Non. Vale, inlet. Ah, vale. ¡Cargando! Van a hacer munición, ¿verdad? Vale. Sí, listo. ¡Mira, Charger! ¿Qué te comer? Saca. ¡Hay armas! Pistola bat. Nah. Ostia. ¡Jockey! Boki nondik. A ver, va. Aguas en el Bai, bai. Atzean, Sergio. Ostia. ¡Recarga! ¡Oh! Ona. Gozen. Joko aldugula. Lasaitasun osoz. Oso zer dau. Listo. Hemen bat, ofet. Etorri. Hunter. Ondo. ¡Recarga! Cargando. Mirau. Plaf. ¡A recargar! Plaf. ¡Ya salió, hostia! ¡Qué susto, joder! Rifle. Ostia, zeinak daude. Gasolin pizka bat daukat, bat badugu. Txon. Bide ezberdinak dagoz. Entzeko. ¡Recarga! Hostia. Oh, caca. Abatoz. Hobeto igotzen jagara. ¡Puta mierda! ¡Ya vienen! Hemen goian hobeto. Hemen goian. Ya. Erre daitezela. Ondo, hori taktika onda. Recargando. Ostia. Vamos a verla jotzen. ¡A recargar! Ah, nire atxean smoker bat. Arrabatu nau. Hemen goian. No. Joder. Ataque importante. Vamos a ver a hacer trabajo. Hostia. Power menor.
Asidoa. hartu naute. Agur. No, Francis, no. Mierda, estoy... Oye, Dios, utzi puzkerra Francis. botatxari, oso torreo zaitzen duela, hombre. Guaz, Inda, no. alba, guaz. Zegoen botikin bat uste dut, hemen. No me siento bien. Hemen segun botikin bat, honetan. Botikin bat aurkitu dut lehen hemendik. Estoy un poco groggy. Jarriko dut hemen. Buen. Me duele mucho, amigos. Me cago en... Hau de guztio, Una. Botiquín de verdad. ¡Recarga! Ya podríais Justen sacarme de zaitu, aquí. Sergio. No sé si sabré. Venga ya. Joder, macho. Igual... Zinezkoa da, zer egitea hemen, tio. Inberdena da, beste bi gehiago lortu jokatxo horrekin. Igual, ordua goaz ia, igual utziko du, porque es que dagoen zaratarekin... Ez da Oso azkenengo zarekera eta... Vale. Vale. Ostia, itzizait jokoa. LOL, itzizait jokoa. Ba itxiko du, bueno, Bai, porque dagoen zaratarekin ez da posible. Daude pantailetan jolazten, jokoa eta dagoak eta daude jendea dago... Azken gaua dela eta dago jendea super lokoa. Orduan hemendik utziko dugu, porque si no ez da izango posible ezer egitea. Zaratarekin ez dugu zueia entzungo eta guk Skypeetik gaude etxe egiten eta kostatzen zaigu bata ez dara entzutea. Así que zue guri be, zaila da beraz. Euskal Konterran egin ditugun zuzenak hemen amaitzen dute. Ematen du nik hitz egiten dagoela, oza, sartzen da, audioa sartzen denik itxingo baniz dela. Flipantea. Agurtuko gara hemen eta utziko dugu beste baterako. Espero dugu gustuko izatea eta esterik gabe hurrengo arte lagunok. Agur. Agur bai. Agur.